Euskaraldia bertan da. Euskal Herriko 9 gazte hauetatik nork du bere egunerokotasunean euskaraz bizitzeko aukera? Aupa, ni Miren naiz, tuterakoa, aurrezkuntzako irakaslea naiz, eta gazteraldia ekimenean parte hartuko dut. Kaixo, erretzapeako begoina naiz, irineko hau zabatuta, 19 urte ditut, eta nupen irakasleetza ikasten dut. Eta bi nafarra hauetatik, nork bizi daiteke euskaraz? Biek gaztealdian parte hartu dute, baina zer da gaztealdia? Gaztealdia izan zen joan den ikasturtean, iritsi zitzaigun ideia bat, bertze euskara talde batetik, eta harremanetan jarri ginen Euskal Herri guztiko, bai unibertsitateetako euskara taldeak eta herri desberdinetako gazte euskaltzaleen elkarteak, eta ikusi genuen beharra azaleratzeko zein zen gazteok eta euskara gazteon eta euskararen arteko harreman hori, eta pixka bat euskararen inguruan guk ere diskurtso propioa azaleratzea eta erakustea zein zen gure oztopak eta gure arnasguneak egunerokoan euskaraz hitz egiterakoan. Beraz, gaztealdia ariketa soziolinguistiko bat izan da, eta gazte hauen erronka 8 egunez euskaraz bizitzeko saiakera egitea izan da. Lortu aldute alako erronka gauzatzea? Ba ez dut guztiz, ez dut lortu. Saiatu egin naiz eta askotan, uste baino gehiago luzatu dut euskararekin dudan harreman hori, baina ez dut lortu 8 egunez 24 orduz, 24 orduz bizitzea, naiz eta nik apostua egin nuen eta nahi hori neukan, baina ez dut lortu. Bai, lortu dut. 8 egunetan zehar, ja hori euskaraz egon naiz hizketan, egia da hasieran negola nire konfort eremuan. Familia guztia euskalduna daukat, nire lagun guztia, kuadrilla unikoak denak euskaraz, klasikideak ere, magisteritza irakasletza egiten dut nupen eta euskaraz jasotzen dut karrera, orduan hurbiltasun hori ez euskalduna da. Nik banituen argi ez, zeintzuk ziren nire eguneroko arnasguneak eta horietako bat lana zen. Egunero ikastolara joaten naizelako eta ikastolan bai dena euskaraz egiten dudala. Gure inguruan nahiko kontrolatuta edo daukagu zeintzuk diren euskaldunak eta zeintzuk ez, edo euskaltzaleak baina euskaldunak ez. Orduan zure ingurukoa ez den euskaldun bat topatzen duzunean, nahiko sorpresa izaten da. Eta kasu honetan, gaztealdian tokatu izan zitzaidan, supermerkatura joan eta supermerkatuko arraindegikoari lehenengo hitzak euskaraz bota, aupa jarriko didazu, aupa kaixo kaixo, eta batean hori kaixo erantzun, eta ui, bai, zer nahi duzu? Eta nila, flipatzen horrekin, eta orduan hasi ginen ja euskaraz hitz egiten, eta orduztik, hasi gara gure, nik ja erosten dut arraina euskeraz. Sorpresa batez ere izan zen abes bat zan, ze dauzkago aurre iritzi pilo bat. Osea, besteek baita dauzkate, baina guk dauzkago aurre iritzi pilo, eta nik bertan banitun hiru pertsona horrela banekile euskalduna zirela, baina beste guztiak esaten dut. Eta hurbildu zitzaidan neska bat galdetzera, hori ea ze ikasten honetan, nire super motz esaten, magis, esan nire barkatu ulertzen duzu, esken lagun behar motzez. Bai, ulertzen dut dena, ikasi izan nuen hori LH-en, eta gero lagun batzuk hitz egiten genuen euskaraz, orain badukat guztiz aztuta hitz egitea, baina ulertzen dizut dena. Bai, zailtasun asko aurkitu ditut, eta nik aipatuko nituzkenak igual izango lirateke lagun artean edo familia arteko harremanak. Lagun asko erdaldunak dira, familian ere aita erdalduna da, amona erdalduna da, saiatzea eta ikustea ezin zarela euskaraz komunikatu zure inguru hurbilan askotan, beste batzuekin bai. Hizkuntza ohiturak ere aldatu ditugula pizkatxo bat eta erderaz hitz egiten duen pertsona batzuekin, aizparekin adibidez, beti erderaz egiten duen eta gaztealdia bitartean dena euskaraz egin izan dugu eta hemendik aurrera utziko diogu horri. Azkenean pasatzen bagara gaztelaniara onartzen dugu gure lehenengo hizkuntza izango dela gaztelania bizitzan, eta azkenean
nik euskaraz, bueno, jaio nintzen, eta lehenengo hizkuntza izan duen euskaraz. Nire lagun guztiak euskalduna dira, ordan, nire ustez da eskubide bat euskaraz hitz egin ahal izatea, edo gutxinez elkarren artean ulertzea. Osea, joat eman izan administrazioan, nahi dut pertsona bat egotea, nire jasotzeko euskaraz. Osea, iruditzen zait azkenean, Nafarroan, ez dakit, eskubide urraketa bat bezala, ez hitz egin ahal izatea euskaraz. Ze igual, pertsona horrek badakin gelesez, eta hemengo hizkuntza bat ez. Koronavirus garaietan gaudenez, badakizue euskaldunen artean badagoela beste pandemia bat, estres linguistikoa deitzen zaiona? Bai, gaztealdean pairatu dut bastante. Egenetan, banekien ez dakitela euskaraz, eta euskaraz zuzendu behar nintzen beraien gana, eta azkenan horrek sortzen du ere nik uste dut azkenan nekea alde batetik, eta beste alde batetik ez, zerantzun jasoko duzun beste pertsonaren da. Ekiditzea, askotan ekiditzen dugu momentu horiek de pasako nahiz gaztelaniara eta listo, zertarako hitz egingo diote euskaraz, ez? Azkenean esateko ez dizut ulertzen edo txarto begiratzeko, hori normalean ere administraziora jutean edo hasten zara lehenengo hitz euskaraz. Eta gainera esaten dizute, jo, pues, ez dakit, eta esaten dizute, ez dago beste langilerik euskaraz dakien, ez, eske administrazio publikoan ez egotea ez da langile bat euskaraz ez dakiena. Beti garela gu euskaldunok, ez beti garela guk horrela esaten genuen, espaloitik jaisten garenak, ez? Eta ba beti dagoela euskara igual bigarren maila batean eta ez lukela horrela izan beharko. Osea, nik hartu dezaket auto euskaraz hitz egiteko, baina azkenean goitik ez badira aldatzen gauzak eta euskara egiten badu izaten bigarren mailako hizkuntza bat. Bai, txiko gara liburutegira, atezainaren gara, eta ez du jakingo euskaraz, orduan nik pertsonalki bakarrik ezin dut aldaketa hori eman. Alditu goiturak aldatu euskaldunok, euskaraz gehiago hitz egin, baina azkenean aldaketa hau ez da pertsona baten autua. Gazte hauek 8 egunez euskaraz bizitzeko saiakera egin dute. Traba eta oztopo guztien gainetik, euskarak eskaintzen dituen aukera eta esperientzia zoragarrietaz disfrutatu dute Euskal Herrian. Eta bereziki Nafarroan, gaur egur gure hizkuntzak dituen mugak zeintzuk diren identifikatu dituzte. Orain, gure txanda da.